San Joan Bateatzailearen jai liturgikoa Elizbarrutiko hainbat parrokitan ospatuko da Domekan, baina sigurrenik Gaztelugatxeko Donienen batuko dan besteko jendetza ez da beste inon egongo. Ingurua zaintzen dauan voluntario taldea urte osoan ibilten da guztia txukuntzen, baina egunokaz lan gehiago dauka. Guk etxen duamen, zapatu guztita etorten gara, haue mantentzen, eurizen, nahi aurregaz, nahi dauenik egualdi txarren egaz, amin gauz, faierik inbarik. Da baiten du, arriz eusi badaba, konpondu, pintxe, da hone lan guztizek etxen duz. Bai zapatuan zein Domekan, Bermeo, Bakio eta inguru hartako erromes ugari joango da toki berezira. Gutzako San Juan da, zezango txupa. Dana, bai Kristino, bai Elizarreko, bai buelta guzti, debozioa. Bermeoko arrantzaleek debozio handia deutze santuari. Horren besteze, Afrikako kanpainan dagozan bitartean, voluntario batek itsaso zabalera deitzen dauela ermitako kanpaia joteko. Aiba, kanpaia, San Juanetik, 2, 3, 4, egune zelandu egune, porta da egune. Bai. Gaur, ezin erreina purbet hartu du, da bueno, de momento ondo due. Ia, zer guztu zati ametek? San Juan ere? Bai, San Juan ere esan eskatuteko guretzako, barraietan ontzako, gure arrantzalidan ontzako, eta osasune bai. Ederto, bueno, kandeli lasteri mingut. Eurita goteko, bai, misut, kandeli misu. Ensegide mingut, kandeli. Zizu, nire hori importanti da, asko importanti da niretzako. Santuari errezatzen doazen guztiez gain, 100 turista egongo dira egunokaz biotopoaren inguru marietan. Izan be, telebistako serieak Donienen munduko mapan ipini dau. Aquí han estado hasta monjes lamas. Han estado aquí y les ha gustado, bueno, han gozado con San Juan, no importa de qué religión sean, sino que se sientan a gusto. Y ya San Juan se encarga de ellos. San Juan se encarga de mentalizarlos que están en un sitio bonito y que tiene una gente que les hace sentirse feliz. Domekako lehenengo mesea goizeko 6:00 izango da. Mesa eta 6:00 12:00 ordutik ordura. 6:00, 7:00, 8:00, 8:00 arte.